Ikus-entzunezkoen mintzairak nabarmen evoluzionatu du azken urteetan. Evoluzio horren arrazoi nagusia, ikusleok mintzaira hori ulertzeko garatu dugun ahalmenarekin estu-estu loturik dago. Gaur egun, dagoeneko ez da derrigorrezkoa, sekuentzia batetik beste batera gozo-gozo igarotzea. Irudi eta soinu bidez, ikus-entzunezkoek arestian gertaturiko ekintza batetik orain 2000 urte gertatutako beste batera eramaten gaituzte dida batean, inolako efekturik tartekatu gabe. Eta arazori gabe ulertzen dugu. Albistegiek egun osoa iraun duen gertakizun bat, segundo gutxi batzuetan laburbiltzen dute, eta ulertu egiten dugu. Horregatik guztiagatik esan dezakegu, muntaiaren teoriak eta ikus-entzunezkoen mintzairak evoluzionatu egin dutela, eta guk beraiekin antzeko erritmoan. Gaur egun, uler ditzakegun muntaia asko, orain dela urte batzuk arazoak izango genituzkeen ulertzeko. Ikusten ari garen bezala, ikus-entzunezko baten muntaiak planteatzen duen desafio nagusia hau da. Arraldi kopuru mugatu batez, ekintza dramatikoaren jarraitutasuna sortzea. Ikus-entzunezko bakunena edo sinpleena arraldi bakar batekoa da. Hala filmatutako ikus-entzunezkoek ekintzaren denbora eta jarraitutasuna errespetatzen dute, bai, baina ziur aski, emaitza ez da oso interesgarria izango. Historioak irauten duen bitartean, ikusleak pantailari adi-adi edukitzea izaten da gure xedea. Horretarako, ez da beharrezkoa guzti-guztia erakustea. Aski izaten da, ikuslearen arreta, gune garrantzitsuenetara erakarriko duten detaileak erakustea. Denbora erreala errespetatzea ere ez da derrigorrezkoa. Denbora dramatikoa zordezka baitaiteke. Ikus-entzunezko batek ikuslerian hasten ez duenean lortzen du narrazio argia. Horretarako, nahita ez, plano batean erakutsitako ekintzak jarraitutasuna izan behar du hurrengo planoan. Eta pertsonaia berriak edo gertakari berriak sartzekotan, modu argian eta tentuz sartu behar dira. Rakordatu edo doitu bi plano lotzea da. Baina ez edozein modutan lotzea. Ikuslea ez asaldatzeko moduan lotzea baizik. Hitz batean esan da, planoak doitzen dira, ikusleak, teknika kontuez ohartu ere egin gabe, historioa adi-adi jarraidezan. Ekintza bateko bi plano lotzeko, jarraitutasuna izan behar dute, aktoreen kokapenek eta mugimenduek, haien begiraden norantzkoek, haien jantziek, makillajeak eta orrazkerek, atretzoak, argiek. Kokapenetan jarraitutasuna errespetatzeko, jarraian doazen ekintza bereko bi planoetan aktoreak leku berdinean agerrarazi behar dira. Horrela ez badugu egiten, aktoreak aurreko planoan alde batean eta hurrengoan beste batean agertuko zaizkigu. Ondorioz, ikuslea nahastu baino ez dugu egingo. Mugimenduen jarraitutasuna errespetatzeko, aktoreen mugimenduen norantzkoak berdinak izan behar dute jarraian doazen ekintza bereko bi planoetan. Ez bakarrik norantzkoak, mugimenduaren lastertasuna eta mugitzeko modua ere berdinak izan behar dute bietan. Pertsonaia nagusiak norantzko aldatuko balu,
Aldaketa hori beste plano batean jaso behar da. Begira den norantzkoaren jarraitutasuna ere errespetatu egin behar da. Hau da, bi aktore aurrez aurre badaude, euren begiradak gurutzatu egiten dira. Beraz, banakako planoetan aurkezterakoan, aktoreen begiradak kontrako norantzkoetan erakutsi behar dira. Bi aktoreak alde berdinera begira erakutsiko bagenitu, ikusleak eluke ulertuko zer gertatzen ari den. Aktoreak erabiltzen duen janzkerak eta ekintza gauzatzeko erabiltzen den atretzoak jarraitutasuna errespetatu behar dute sekuentziak irauten duen bitartean. Baldin eta ez badu magu batek istorioan parte hartzen. Makillajeari eta orrazkerari ere arreta jarri behar zaizkie. Ez da logikoa pertsonaia plano batean apain-apain erakustea eta hurrengoan edozein modutan. Kontuan hartu behar den beste arlo bat argiztapena da, bai aktoreena, bai dekoratuena. Kanpoaldean gabiltzanean, hodeien mugimendua kontrolatzea ezinezkoa izaten denez, arreta berezia jarri behar dugu filmatzerakoan. Gainera, orduak aurrera joan ahala, argiaren kalitatea aldatu egiten da, gure planetak bira egiten duen neurri berean. Eguneko azken orduetan, argiak tonu laranjak hartu ohi ditu.